Haupa, Iban Garate, kameren aurrian zenatzean aitzen zea eta telebistan, zineman eta beste gauza pila batetan. Eta ze ikasi berda bat zu bezala enbeste saltxatan eta hain ondo moldatzeko? Bueno, ikasi, norbera du bere ikasketa, unibertsitateko ikasketak ere badaude komunikazioan eta nik horri heldu nion. Baina iruditzen mundu honetan ibiltzeko bat bokazioa behar dela. Bestela, bastante pena badu mundu honek, oso mundu ez egonkorra da, ez dago leku handirik Euskal Herrian mentza lan egiteko ere persona merezi dituen baldintzetan, eta horregatik bokazioa daukagunok jarraitzen dugu honetan, eta sorte hori daukagu gure lana gustatzen zaigulako, baina bokazio horik ezean nekez komunikatzaileak. Eta orduan egiten dituzun gauza horietan, pentsatzen dut gozatu egiten dezula, antzematen zaizu, ez? Asko. Baina aukeratzeko eta nola bereziki zer dan divertigarriena zuretzako, ze zaiena, eta zerka aberazten zaitun gehien? Aber, horietako, 3 horietatikan, zer? Bueno, aberaztu, egia esan lan honek bere osotasunean aberazten zaitu. Zeatik, komunikatzaile naizela diot nik beti ez duelako gauza bakar bat egiten. Naizelako bakarrik aurkezle, naizelako bakarrik gidoilari, naizelako bakarrik aktore, naizelako bakarrik produktore, denetarek egin behar dudalako. Eta hortik dator aberaztasuna, ez? Batzuri hitzaile gustatuko hainbeste gauza egin beharra, baina nik hori probesten dut mundu honen esparru guztiak, komunikazioaren munduaren esparru guztiak ezagutzeko. Eta zentzu horretan iritzat oso aberasgarria da. Eta zer gustatu gehiago edo gutxiago, egia esan oso gustura nago egiten dudanarekin eta benetan diot. Eta gustatu ala ez, baino gehiago da, komeni da egitea ala ez. Nik uste dut esparru guzti horiek probatzea komeni dela, jakin beharrela denetatik, eta ezin dela beste gauza batzui begire ebile. Egin behar da, ikasi behar da, eta komunikatu behar da, baina zentzu guztietan. Bai, tartean adibidez, produktore lanetan ere ibili zinean, ez da? Bai, dokumentalak pare bat egin izan ditut, bat arraunaren munduari buruzkoa, eta beste zientzia gaiei buruzkoa, Flix aitzen hitza, eta oso desberdinak elkarren artean, baina, bueno, beti da itzaki hona jendea ezagutzeko eta asko ikasteko, ze niretzat arrauna lehorreko izaki oso urrutiko mundua da, eta zientzia geologia mundua ere pixka bat, gehiek izagutzen nuena behintzat, ez? Eta zientzialaritaz eta ze iritzi horrela ikusita horrez aurre? Bueno, zientzialariek guri irakatsi digute, talde osoari, iruditzen zain niri oso jende normala dela, arrunta dela. Benetan merezi duen jendea, baina hoxe gu bezalako xeak, ez? Eta tratu erresekoak, oso hurbilak eta eskatutako guztia egiteko prest daudenak. Esan dut horrekin, gure habitat, zineko habitat horretara moldatzeko arazorik ez daukatenak. Batzutan esaten ziguten beraiek eurena komunikatzeko arazoa izaten zutela. Kasu gutxi egiten zitzaiela. Ez zutela non plazaratu, bai idatzizko publikazioetan, bai horretara dedikatzen direlako eta horretan aritzen direlako horiek asko, baina ikusentzunezkoen munduan eta ez zegoela esparru ongi garatutako horik eurek egiten zutena plazaratzeko. Eta aukera bat zela Flix aitzen ditza, geologia gaiez hitz egiteko, bioaniztasunari buruz hitz egiteko, ekonomia gaiez hitz egiteko, denetarek hitz egiteko, gizaki ardatz hartuta, ez da? Eta zentzu horretan jende oso interesgarria, eminentzia txikiak ezagutu genituen bakoitza bere esparruan, eta hori, kanpotik zientzia bizi duen batentzat oso da eskergarria, eta beraiek ere gustora zauden plaza hori ematen genielako, ez? Bestela zuke lehendikan eba zenuen zientziarekiko saletasuna eo? Bueno, gizarte zientzien barruan dago komunikazioa, eta gizarte zientzien barruan ekonomiari ikasten hasi nintzen ni, 2 urte genituen Deustuan, eta ekonomia gustatzen zait zientzia bezala, eta ez hori bakarrik iruditzen zait gaur egun eskoletan ere ez dela gehiegi ikasten, gero, erreparatzen baldin badugu kalera ateratakoan, zein neurritarainoko garrantzia duen ekonomiak, ez da? Mundua ekonomiaren baitan mugitzen da gaur egun, eta ze gutxi dakigun ze kultura eskaisa daukagun zentzu horretan, ze behar bada arreta gutxi eskaintzen diogun mundu horretan geure burua formatzeari, zein arreta gutxi eskaintzen diogun, eta aldiz kontran nolako garrantzia daukan, eta zentzu horretan interesgarria deritzotik behar bada egunen batean berriz ere hartuko ditut ikasketak, 2. mailatik 5. egiteko, baina, esperientzia zela ona izan zen eta gauza asko ikasi nituen, behar bada orain lagungarri zaizkidana, baita telebistako lanerako ere. Eta azkeneko galdera, zer ez du egin oraindik, baina gustora egin gozten duke etorkizunean? Lan kontuengatik eta beti hori izan ez nire neskalagunaren gandik aparte. Nik hemen lana izan dudanean, berak beste lekuren batean suertatu zaio lan egiteko aukera. Orain ere, bera Madrilen dago eta ni hemen nago lanean, eta jakinak guk lan horiek bakoitzak eure lekuan egin behar ditugu. Nik hemengo lana ezin dut, telebistako lana ezin dut beste leku batean egin, ez naizari ez bulego batean, ez
fisikotasun hori eskatzen dit lanak horregoteak, ezta? Eta zentzu horretan ez dugu sekula lortu elkarrekin bizizaterik, eta halkoa dut, ez da asko eskatzea, hori konpondu nahi nuke urte gutxiren burua, mintzat. Zorte honona izan, konpondu ezazula jalen bai, eta hemendik aurreare ondo segi? Ondo, eskerrik asko. Bale, ez duri, agur.